Biriki, Barakaldoko gazteen arnasgunea. Kaixo berriz ere, hemen gaude beste atal batera, honengoan 6. atalan, eta gaurko gaia zein da? Garazik eta Jabik kontatuko digute. Garazi Zer gizatu. kontatuko digu. Ametsak. Ametsak buruz. Zegat. Izan nolan. Zizko. Oso ondo. Baina ez etorkizuneko ametsak, ni etxe super handi bat ez. Izan aldare bai. Ja. Ametsak izan aldien bai ondako. Bai, baina Ze, gaur zango dira? ni behintzat ekarritakoak ez dira horiek. Lo egiten dituzunan izaten dituzunak. Hori. Vale, bueno, pues, Bai. karri don guztia. Fuera. A tomar. Ez broma da. Vale. Ez, ekarri ditu dala datuak, ekarri dituzu zuk datuak. Bai, nere datuak. Venga, ba... Bueno, bionan. Bai. Ez? Ze Ekarri duzuet pakean. Egin duzuet pakean. Ametsak, amets gaiztoak, hori da, sonambulu izatea. kontuz. Kontuzko. Venga, ba, gogotzu nago, gai hau etzat zait. Normalean ametsak izaten dituzue. Adibidez, atxo gauean. Zerbait amestu duzue. Gogoratzea gara zuek Oso gutxitan. Ki batzutan hasten da, Nik hasten ditut. Ni. Beraz, nahiara, kanpo. A ber, Osea, gaur aukeratuko naiz. Normalen ohitura daukat, altzetuko zen aster, komunikatzeko nire ametzaz bestela astu egiten zait, eta gorrotu dut astea. Aize ona. Eta horregatik, ez nire bikotari kontatzea kasu honetan, baina, bueno, bai, edo idazteak balio du baitan. Eske niri pereza ematen dituz. Ja. Edo zuretzako audio bat, Ai, mira, gustatzen zait. ze ez duzu idatzi aroan. Garrantzi handia ematen diozu amets bati, ez? Bai, ni naiz, la tipika persona, que gaur ametz egin dut nire etzea sutan dagoela orduan zer esan edu horrek, eta jaten naiz. Significados con que mi casa se está quemando. Zat Bai, lagundu. bai, egiten dut. Ba, kontuz. Si soy. Eta orduan, sonambulu zarenean eta zerbait benetan egiten duzunean, ze. Baina ez Ez baito perder. enaiz unambuloa, enaiz. Bani bai. Ai, Bueno, behintzat duela urte gutxi batzuk, bai. Eta gainera, nire amak esan dit, karo, ama da testigua. Osea, ni ez dut hau gogoratzen noski, baina ama kontatu dizkin hainbat eta hainbat episodio ni olen egon da. Bai, Ona. benetan, osea, gainera. plat, nivel zutitzea... Bai, eta no, hori ez da txarrana. Zein dako errana. Begiak zabelik dau. Hala. Es que eso es muy fuerte. Poltergeist. Claro, eta lehen kontatu nahi nizun. De quedatu kular. Zen, egun baten, karo, Malagan, ezken ikuste dut, bidai bat egiten duzunean, ametsak, edo biltzat, zonamburu izatea, handiagoa egiten dela. Benetan. Geolokalizatu egiten dira. Malagako ametzak ez dira Barakaldoko ametzak bezala. Hay más espeto. Nik uste dut nire amaren, ez dakit, episodiorik txarrena izan zela. Bai, kontatu mezu. Izan zela, behin, oitik altzatu nintzela, holan momio bat bezala. Baina, osea, eskuak ez, bale, osea, bada un poco txarikera hau. Eskerrak edizu egiten. Eta oiaren oinetan, bai, osea, justo, filo, eserita holan. Que palro, pues, que pentsatu, eta kontatu zidanean, urrengo gunean dinot, jo hecho eso. Bai, cariño. Eta etxetik jun, bai. Datuak da... Ez que gaur te traigo material. Etxetik joak ezar? Ez, bai, bueno, nire ama, atea izten duelako, bestela... Baina giltzartu zen. Gaine, bizke, Jolak, ataren kontra olaz. Mario bezin. Como Sims. Hori, bezin baten moduan. kontatu zidan, nire lenguzuarekin, nengoela hor, oiuka, como, ez dakit zer, Aimar, gaixo Aimar, por cierto, zutaz ari naiz. Ez que Aimar ez dakit zer, tonto bat zara, no seke, eta etxetik eta horan egiten. Eta zabaldu nahian, baina ezin, ze, claro, itxita zegoen giltzarekin. Eskerrak ez nuela, como, giltza, buelta eman, eta berli bat batean, Charlie-rekin igo hor gora, eta... Ez zara konstrianten. Aietan duzunean. Benetan ez. Izan baitzeke ointze bertan lotar egotea. Horrelako paranoiak ez, zenin batzutan bai pentsatzen du, ni oso disoziatuta nagoenean, Benetako zara. oso disoziatuta nagoenean, eta estres handi batekin, batzutan bizta joaten zait, eta benetan pentsatu behar dut, momentuan ari naizena benetakoa den alamets bat den. Oso episodio oso estremoak, izan ditudanean. Niri gertatu zait, Paranoia maxima. gauza bat amestea, eta gero gauza hori errealitatean gertatzea. Osea, Baina
ametsa edo déjà vu. Klar, biek. Vieux. Biek. Osa, gertatu zen jo que se. Esnatzea eta nire aita sukaldean erretzen ikustea, ametxean eta bapaten. Esnatu no seke, kolakaba egitera jun, izta ba. Baina, bueno, hori ohitura bat da. Eta normalean, etxean ez dago, lanean dagoelako. Amesten dut, jan egin du Ja, claro. Tío. Baina justo, jo que se, nire aitak, orain justo TikToka ikusteko bizio hartu duela, TikTok bat erakutsi, eta hori justo erakutsi. Osa, amestea TikTok bat, Heavy, de, pues, gezurra irudiko zaizue, baina, Ez, de Pedro Sánchez bailandu naurresku, Todo puede ser. eta nire aitak hori erakustea. Osa, ez realitatean zen iarekin egina, baina, No. Ja, claro. digo yo. y me quejé un poco. Eta horrelako asko. Badakizue zen idatu batzuk ekarri ditut, bai. A ver, Badakizue dime que estoy loco. ametsak bakarrik 5 minutu eta 20 minutu bitartean irauten dutela. Bakarrik. Azken fasean, no? Justo esnatu horretik. Edo, Es la fase REM, la fase profunda del sueño. Baina bakarrik 5 eta 20 minutu ze bat. Alarmatu aurretik, tipo, justo. Hori horitzen zaren, baina bai. esaten dute denbora guztian amesten gaudela. Hoi da, osea, nik entzun nun, 4 amets baino gehiago genitula, lako zerbait, osea, amets asko ditugu. Baina oso laburrak, osea, eta zuk uste duzu que te has montado toda la película toda la noche, Bai. eta dira 5 minutu. Gordo, naiz eta 5 amets izatea, soilik goratuko dugu azkena, hori ginozu. Ba, esan nahi dut, bakarrik irauten dutela 5 eta 20 minutu bitartean, eta nahiarak Han? gehitzen du gauero bat baino gehiago izaten 4 ditugula. baino gehiago da lako zerbait. Ostia, 20 minututan, en plan, flash, eta... Ez. Jode, no, este que... 24. Edo Ostras, Claro, matematika. 20 minutu zuelik eta... Hau da gure loaldia. Antzan numen. Hau da gure loaldia, bai? Bai. Eta 20 minututan zatitzen badugu, txak, zenbat zati daude, Bale, orain. bat baino gehiago. Bi, ja. Orduan izaten dituzula, amets bat baino gehiago. Eta gero baita, eta hau oso fuertea da, ikusten ditugun aurpegiak ametsetan, ezin ditugu asmatu, benetako pertsonak dira. Hori beldurra ematen du, Gure burbuinak ezin ditu asmatu pertsonen aurpegiak. Orduan, gertatzen ikusten ditugun pertsona guztiak ametsetan, benetakoak dira. Ba, oroitzen duzue behin zareetan jarri zela de moda, jartzean, zan como, tipo baten argazki bat, eta jartzen zuen, tipo honekin amestu dozu? Boa, osea, ze mal rollo benetan, ezin un ikusia bat, oroitzen duzu, ez, ba, bilatuko dut. Ez el trauma de mi. Benetan zegoela en todas las redes. Ba, ez dut ikusi. Baina, amestu zuen mutil horrekin edo. Ez, baina jendea esaten zuen como que bai, tal, eta... Freddy Krueger modukoa. Ba, hori oso, osea, aurpegienan ni pizkaten paranoietu egiten naiz. Eta azkenengo datu bat. A ber. Bueno, edo galdera bat da, ze batzuk badira gai, ametsak kontrolatzeko gai zareten? Boa, bai. Duz jebi. Ez? Ez, osa, nire gertatu zaite, edo igual zuei be bai. Amets batean, jo que se, korrikan ibiltzea, eta korrika ezin egitea. No sé, como que marrastra. Baina hori amets gaizto bat. Bai. Baina gero dira amets luzidoak ez da, osea, kontrolatu ditu. Kontrolatu bat dituzuna. Egingo dut pausa txiki bat, hau da gizona? Bai, pasatu gero baita ikusteko. Pues no tengo de frente. Ja, boa, que mal rollo. Bai, eske, mal rollo pizkat, esan ba. Ez dut ezagutzen, ez da nire buru barruan ere. Zuk kontrolatu dituzu ametsak garozi. A ber, beti ez, baina batzutan bai. Adibidez, oiukatu nahi baldin badut, egin dezaket esfortzo, baina ezin dut oiukatu, hori arraroa da. Baina alegina edo behintzat, ez dakit. Claro, bai, hori bai. Ez dakit, zurekin amesten nago. Ze polita, Ez. Baina imaginaz. Ez dakit, zu zaude ametzean, eta, bai. Eta esango dizut, Aitzol, guazen kafe bat hartzera. Eta esan dezakizut, no? Osea, Bai. Baina batzutan, hori, esan duzun, osea, korrika egin behar duzu, gero norbait, eta ez da... Hori dira ametsak gaiztoak. Badakizu ez nahi duen horrek, zeni askotan amesten dut horrekin, korrika egiten dudala eta ezin dudala korrika egin. Esan nahi du, zeure bizitzan, ez dakit esaten duzkez, amenaza bat dagola, eta zeure bizitzako gauza bat aldatu behar duzula, osea, ohitura bat edo zerbait, que te lastra mucho, eta ezin duzu alde egin horretan. hori kasi du, bai. Eta erortzen naizenean, Bai, eraik... batean dago, depente esnatzen naiz,
Begiatu zure memetzak dindireak, begira, eta zetar erregistra daukat. Musika dago garena. Baina nik kontrolatu ditzak eta metzak, eta nire eguneroko bizitzen bezala, soy mi peor enemigo, ze beti boikotatu egiten ditut. Nire amets. En plan, amets gaizto bat daukadanean, eta kontrolatu dezakedanean, pues venga, okerrera. Pago sufrir. Okerrera. En plan, Bulto de... ez. Bai, eta sonatzen naiz, amets gaizto bat denen, eta voltetu egiten naiz, eta amets berdinarekin jarraitzen dut, eta okerrera. Beti. Que majo. Porque nire egunerokotasun aspergarria bada, pues, ametzet izan da bila beste modu baten. Ez ni ikusten badut amets gaizto bat izango badut, eta izango dudala, eta kontrolatu ahal badut, saiatzen naiz ez izatea amets gaiztoa. Osea, ez ikaratzea eta Trukoak dituzun. Buah, ez. Emuntuz. En plan, bai, lasaitza, porque amets gaizto batean zaude, orduan jo que zerbait beldurra, kriston beldurra ematen zaitu, en plan, dizu, katu, aditzak, eta lasaitzen zara, pizkat ez dakit, kontrolatzen dut, en plan, ez ikaratzeko nire burua. Nik bilatu egin dut, kasu egin dizut, eta zurearekin zeo zer ikusi dauka. Kontrol falta edo segurtasun eza, porrotaren beldurra, zerbait askatzeko beharra, aldaketa edo trantsizioa, eta gorputzaren erreakzioa. Hombre, eso normal, no? Erortzen baneiz, pues, Bai. tengo una reacción. Ematen du como... Eta zartu zari ez da bafateat. Y retiramos pues, dos. Bai. Aquí me quedo. Zein izan da zuen amets gaiztorik okerrena, gogoratzen baldin badu zuen. Buah. Okerrena. Okerrena. Buru handi bat nire bila zetorrela. Buah, que trauma. Eta autonomia erkidego osoa gurutzatzen hori me kaia. Bueno, eta bai, kaia. Oh, Baten potentzia. Eta holan. begiratu eta zesa edo. Ez. Momentu ez. Zeuek gogoratzen zure... Ez dut gogoratzen gaiztoa izan zen, baina duela agian, zazpi urte dut gogoratzen dut, sorgin batzuk nire etxean sartu zirela, 3 konkretuki, eta nire aizpa eramaten zutela, eta benetan txarto pasatu nuela. Eta normalean, aizpak txilak direnean txarto eramaten dira, baina negar egiten benetan, yo me ahogaba. Baina maite. Baina maite dut en el fondo. Eta bai, un agobio, 3 sorgin, nire aizpa eraman zuten, eta ni honan zukalean gainera oh no! Tengo dut. Tal cual, hola. Ez dakit, ez da, bai, drama, baina ez dakit gogoratzen dut, soilik hori. Besteak ezabatu ditute. Gogoratzen zure Buah, nik berrizto memoria txarra dekot, Osea, ez dut oroitzen. Ez dakit, nireak dira nahiko como peli de terror. En plan, batean agertzen da zeroait eta nik garatzen da. Ez jumpscare. Jumpscare demora guztia. Bai. Bueno, behin gertatu zitzaidan erreakzioei lotuta. Amestu nuen kapoeira egiten nenbilela, orduan, ematen nizkion patada hormari. Eta berez natu nintzen kriston moratoiakin. Eta gero nire amakon, Benetan. Bai, benetan, nik amesten nenbilen, kapoeira egiten nenbilela tal ezakizter, porque nik txikitan kapoeira egiten nuen. Eta batean, claro, nik como que pizka bat nabaratzen nuen, que me estaba haciendo un poco de daño en la rodilla. Eta nire ama... Sorpresa. Nire ama gero kontatu zidan, entzuten zegoela en plan, pum, paretaren kontra. Eta nintzen ni, holan ostikoka paretari. Wow. Bai. Musuko eberte. Nire aitak behin kontatu zidan ere, amestu zuela, 7 edo 8 pisuko tarta bat jaten zegoela, zukaldera jun ikusi zuen eta esan du, zelako pinta. Eta esan zuen, pizka batekin, badira holan plantak, eta esan zuen, pisu bat jateriagatik ez da zer gertatuko, eta jantzun bat. Bero esan du, bigarren jaten badut, ez dira kontoratuko, bigarrena, 8 pisu. Eta esnatu zen, holan, plan, ia botak, eta esan du, ostras, jantzuen, ez zuen gane zer jantzuk. Ametzetan, bai. Ametzetan, panzuen tarta bat osorik, eta gero, ia botak agoizean. Muy fuerte. Que movidas. Bai. Ametzen kontua, badaude, oso famatu bilakatu zen Sigmund Freuden ikerketa ametzen inguruan, eta psikoanalizia, un poco turri, un poco oscuro. Baina gustoko duzu. Ez, bai, kurioso iruditzen zait, da kontrolatu ezin dezakedan gauza bat, komunitate artean, eta
kriston impactu daukagun egunerokotasuna. Araro da. Egunero egiten dugu amets, bai, baina ez dugu egunero gogoratzen. Bai. Baina Supuesto. kontrolatu ezin dugun gauza bat da. Gero baita da, teorias konspiranoikaz de simulazio bat da, zein momentuan zaude esnatuta, zein momentuan zaude lokartuta zaudenean, benetan lokartuta zaude, ala da zure realitatea eta orduan esnatuta zaudenean da simulazioaren kontrua. Eski kriston raia da gainera, ez da izu gertatzen batzutan amesten egotea, baina badirudi hain erreala, ez dakizula, amesten zaudela, eta bada ez duzu esertzarrik egiten, bada errealitatea baldin, bada, nire estatu zaiten plan. Honderein Vale. herri eta got. En plan, vale, amesten dago edo errealitatea da, bada geratuko nahi zen beren, en plan, Form. batziz. Ze forma... Porque, claro, amets bat bada, jo que se, lokurón. Nios, espada, baina errealitatea ez dakizu. Ez dakit. Ja, oso fuerte. Ez dakit zera baiten gehiago daukasun kontatzeko, bestela, agur esan barko dizuegu. Zeia, uste dut denbora pasatzen dagoela, eta ez dut aurrera egin behar dugula. Bazen holan. Galdetuko diegu, etxekoei, mesedez komentatzeko zeuen ameitzak edo ameiz gaiztoak, zeni gustatzen zai jakitea, eta interpretatzea gero, txat GPT-rekin edo, zer jar nahi duen, zen niri batzutan gertatzen zaizkit, eta ez gogoratzen. Orduan, jarri, ez dakit non zaudeten Spotifyen, Instagramen, Twitterren, TikToken, Facebook ez deko genti, aitzol 20. Hala. Bueno, esa, zein, zan nahi nun? Bai, eta sonambulok zareten, bai, ke. Eta Garratzitzu. kontu divertigarriren bat edo daukazuen. Bai, kontau historia. Eta kolpeak ematen duzen Eta behar. zeuek etxean ametsak grabatzearena esnatu, eta gogoratuko dituzu. Eta gero entzuten dituzunean, es como mazo loko. Vale. Porque Beno. ez ara gogoratz. Eskerrik asko Javi eta Garazi, urrengo batera arte. Bai, asko. Eta gu urrengora goaz. Bueno, kaixo, iraide gaz gabiz, kaixo. Geretu zaigula lehen gauzatzu batzuk galdetzeko ametsen inguruan. Bai, Komentatzen geuden lehen atxebentxoan, ea zeuk, adibidez, amets egiten duzunean lehenengo pertsonan egiten duzun, ala hirugarren pertsona baten. en plan, Nondik zure ikusten? burua puztea. Ba, gogoratzen naizenik lehenengo pertsonan beti. Osea, nire ametsak beti lehenengo pertsona. Zeure begiet ikuspuentitik. Eta gero, nahiarek baita apatu du paralisis de sueñoren kontua. Bai, badela, pues sin más, como que esnatzen zarela ametzaren marruan, eta zaude, holan zurean, eta ezin za mugitu eta ikusten duzu, osea, amets gaizto bat ikusten duzu, baina ezin za mugitu eta ikusten duzu zure buruaren ikuspuntutik. Eta, sin más, ni ez zait inoiz gertau, baina jendea kontatzen dut holan. Asko amesten duzu iraiden. Gogoratzen zara. Ba, ez. Osea, gogoratzen naiz txikitan amets gaizto bat eta amets bat. Eta gaur egunez. Osea, ez naiz gogoratzen, a ber. Baina ditut bi horiek oso markauta. Osea, lo egiten duzunen, lo egiten duzu problemarik gabe. Eta lo egin aurretik irakurri egiten duzu, liburuen bat, eres de esas personas, ala scroll. Biak. Bai. Ze gaur ekarri duzu liburu bat, gomeniatzeko. Lo egin aurretiko liburu bat da, ez? Nik esango nuke ez, Gehiago, ba hori, basaudela hori serita logeran eta hori, eta super chill, ez? Eta irakurriko dut. Ba, horren, momentu hori, justu. Ba, venga, aurkeztu zer ekarri duzun. Ba, libura ekarri dut, Silvia Federetxirena, kapitalismoa eta emakumeen aurkako indarkeria, editzen da, hemen utziko dut. Eta liburua, badoa, kapitalismoak behar duela, emakumeen indarkeria bera hasteko eta mantentzeko. Labur bilduz. Labur bilduz. Liburua laburra da, baina datu asko ditu, Bai, osea, totxitos. potentea da. Potentea da, bai. Kontzentratuta, baina potentea. Bai. Eta kontatzen du, zorgin egizak, Euskal Herrian... Ez, Europan. Europan. Europan eta mundu osoan. Bai. Mhm. Bizatitan dago banatuta, lehenengoa iraganeko zorgin egizak eta gaur egungoak. Osea, gaur egun kontemplatzen ditu Federitzik badaudela, zorginizak existitzen direla. Osa, beste moduren batean, baina ez dira emakumeak edo zorginak izatzen bideralki. Baina, bai.
nola batean. Nik kuriosidade daukat nola definitzen ditu gaur egun. Bai. Nik uste dut, aintzinarokoak guztiok daukagula imaginarioaren barruan, ez dakit Zugarramurdiko kontua aipatzen duen, edo ez, nahiko Bai. ezaguna da hemen. Baina gaur egun nola definitzen ditu berak. Ba, gaur egun, adibidez, baiketa bat, edo atxiloketa bat, horrela. Baina, Baina emakumei, osea, emakume baten baiketa bat. bai. Baina arrazoi batengatik, osea, arrazoi zehatz bat engatik atzetik, edo... Kapitalismoaren ideietik. Nik kostatzen zait, Zena doa hortik. lotzea, buru irakurri duzula, sorgin eiza eta kapitalismoak nola egiten duten Bai. klak. Hori kostatzen zait ni. Osa, labur bilduz, nola definitzen du konexio hori liburua. Bai, hori lehena esan dudana. Osea, zorginizia zer izan zen ere. Osea, emakumeen aurkako indarkei bat. Bai. Horregatik. Horregatik hemen jartzen du ere zorgini. Baina ez dut ulertzen kapitalismoaren ikuspuntuan nola kokatzen den hemen. Bai, zer lotura deko, kapitalismoak gaur egun eta ez, eta zorgin. Eta zorgin, oza, bai zeni eza irudimenean daukadana, Bai. no sé. Azten da, Ingalaterran itxituren mobilarekin, ez? Osea, itxiturak, egigu zer den, ez? Ez. Historia. Ideiarik ez. Itziturak. Bai. Jo, konta iguzu? Itxiturak dira, osea, gogoratzen nahi zenik, dira, adibidez, itxituren legeak, ez daizu, Ez. Absoluto fail. Itziturak. Bueno, irakurriako dugu. Irakurri beharko dugu, bale. Baina kontua da, sorginak kapitalismoa, gaur egun, nola konektatzen du. Osea, nik ulertzen dut, nik gaur egun sorgin eiza, ulertzen dut, sistemaren kontra nolabait, agertzen diren emakumeak isilarazten saiatzen direla, ezagit modu legal batean edo ezagit nola, baina moduren batean, eta lehen hori, lehen sorgineizak zirenak, gaur egun sistemaren kontra altzatzen diren emakumeak isilaraztea dela. Bai, Hola nuertzen dut ni. Hortaz doa liburua. Osea, hori da bere ideia. Vale. Eta ezan komentatu duzu, bizatitan dago labanatuta, lehenengo satia zeri buruz doa. Iraganekoak, osea, duela urte batzuetakoak. Mende batzuetakoak. Pintzan zutari mende batzuetakoak. Eta bigarren zatia, gaur egungoak. Bueno, libura uste dut, ez dakit 2017, 2018an. Ere esan beharra daukat, Federetxik ere bat duera beste sorginizi buruzko liburu bat, Kaliban eta Sorgina. Uste dut famatu dela, ez daizu. Ez dut ezagutzen. Ez dut irakurri oraindik irakurri nahi dut. Baina hori, Federetxik ere egiten ditu, idatzi dituen liburuak dira feminismari buruz eta nik irakurri nahi ditut. Osea, irakurri dut hau eta besteak, osea, nola idazten duen eta hori gustatzen zait. Osea, ez da oso astuna irakurtzeko. A ber, datu asko Bai. dira. Baina, osea, niretzat adibidez, erraza izan da, baina gustatzen zaidalako mobida, okar. Bai, dioti. Ez bazaizu gustatzen gaia, karo. Edo nor gerturatu daiteke liburura, dinot. Jakin behar dut zeri buruz hitz egiten niganen liburu irakurtzeko, ala eser jakin gabe irakurri dezaket. Nik uste dut, pizkatxo bat jakin behar duzula. Bestela liatuko zara informazio gehiegi dago. Eta zuentzat, gaur egun zorgein eiza existitzen da. Eraren batean. Bai. Nik uste dut baiet. Osea, liburuan irakurri dudanarekin, bai. Bat egiten dozu. Bai. Eta zu. Baina modu fisiko eta violento batean, ala beti ez. Osa, no, aipatu duzu baiketen kontua, baina nahiarak aipatu du isildaraztaren kontua, eta ez da, osa, fisikoa da, baina ez da hain bortitza. Bai, horregatik esan dut agian beste era batera eta agian evoluzionatu duela, agian ez dela hain bortitza, baina bai, nolabait, gaur egun ondino egiten dela eraren batean. Osea, A ber, era batean. biak aipatzen ditu, azkenean
Osea, biak. Bueno, nik, de hecho, beste egunean berri bat ikusi nuen eta aipatu nahiko nuke, da Marruekoseko emakume bat deitzen da Beti Latzgar, eta, bueno, izan da kondenatua kartzelara 2 urte eta terdi, eramateagatik kamiseta bat. Irakurriko dutzuete deskripzioan. Igo du Denuncias Euskal Herria kontua. Jartzen du, emakumeen eskubideen eta LGTBI mugimenduaren aldeko militantea den Ibtizan Beti Latzgar bakartze zelan dago Morokon minbizia duen arren. Ze emakumea minbizia du, baina hala ere handago, inolako zaintzarik gabe. Ez du behar duen tratamendurik jasotzen eta 2 urte eta erdi kartzela zigorra ezarri diote kamiseta bat eramateagatik eta kamisetan jartzen du alaiz lesbian. Bueno, emakume hau feminismoaren aktivista da eta nik ulertzen duanagatik izilaziena izan dute, kartzela zigorra egin. Nik holan ulertzen dut, holan eta beste modu askotan ulertzen dut gaur egun zorgina izan, azkenean da emakumeen kontrako violentzia baita ere, baina ez da hain mortitza eta hain azkena ez delako zuk esan dozu moduan fizikoa, baina... Fizikoa da nola baita. Bai, hoi da, baita. Bukatzeko, denboraz bagoaz, Iraide, titular batean marko bazen gomendatzeko liburu hau, zergatik gomendatuko zenuk, edo zergatik irakurri beharko genuk. Bale, feminismoan sartzen ari bazara, edo feminismoari buruz gehiago ikasi nahi baduzu, eta hori, indarkeriak eta movida guztia ikasteko gogoarekin, liburu gomendatzen dut. Eta azken galdera bat, nola deskubritu zenun liburua? Historia polita da. Pasaren kurtzoan nire filoko irakasleak esan zigun denoi. Irakurri behar duzue. Eske zaudete behartuta irakurtzera. Eta esan nion, nik ja irakurtzen dut. Osake, berdin zait. Eta esan zian, bai, oparituko dizut liburu bat. Eta nik esan nuen, pues vale. Osea, berdin zait. Osea, esan nuen, este se lo está flipando. Bale, aste bat pasata, ni filoko klasean superlasa ital, eta etortzen da nire maira, tori liburu hau. Eske aurkitu dut eta zuretzat beharrezkoa da irakurtzea, Osea, behar duzu irakurri, vamos. Eta asmatu da. Ja, eta arazoa zeukan. Asmatu zen. Gomendioa botata, liburu irakurri, gero lotara, amestera eta guri bidaltzera kotilloak. Zeni? Honegatik denator. Ametsak kontatu. Kotilloentzat, jarri zuen ametsak. Kontenidua. Gomendatu diogula baita Garazio eta Jabirik grabatu zure gogoratzen ez bazara, ez natu bezain pronto grabatu. Bai. Eta gehan gogoratzen dituzu. Balo. Hemen onarte, gu eskerrik asko Iraide gomendioagatik. Zuei. Eta bagoaz, eta horrengo bat asko gara. Bai. Mila esker hona altzeagatik, eta beste bat arte. Agur. Agur. Biriki, Barakaldoko gazteen arnasgunea.